Arratsaldeon guztioi, Bermeon gara gaurko honetan, eta Euskal Telebistako arrantzaleok badakizue, demoraldia itxasonarekin eta lasai xamar hasi genuela, bukaera ordea, irailean ezberdina dugu. Kontxako bi igande puntuagarritan ikusi genuen, itxasoa ia nasi xamarra, eta gaur hemen Bermeon, demoraldiko egoerarik petralenean arituko dira arraunlariak. Gogoan izango duzue, liga jokoan dela, Urdaibai eta Hondarribia leia bizian, 2 puntuko tartea Bermeotarren alde, Donostiko bandera irabazi eta gero hor dute errenta eder hori, eta bestetik orain hasieran playoffeko lehen jardunaldiara izango da, eta hauentzat zirt edo zart egin behar da, eta benetan baldintza gogorretan gaurko egunari dagokionez. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Ez dagoela ez gaur txantxetarakoa, benetan kanpokaldean, itxaso zabalean mugimendu handia dugu, eta arduradunen ontzia ikustea ere, nahikoa da, antzemateko gaur baldintza gogorrak izango dituztela arraunlariek eta hori da, eta horiek oraindik babesean daude. Han kanpoan, Mikel, ia ekaitz perfektua esan behar nuen. Mendebaldeko ondoko itxasoa periodo handiarekin. Haizea ere bai, eta urte osoko marearik bizinak ditugu, urak, orantxe izan da itxasgora bere hasiko da, eta urte osoan ikusi ez ditugunak, gaur ikusiko ditugu, diferentzia handiak izango dira, palka handiak ere bai, eta playoffekoak erabat baldintzatuko du, iruditzen zaite gaurko jardunaldiak playoffa, eta bestetik izan ligarako borrokan, printzipioz inork nahi etzuen kaletik Urdaibai joango dela, Irutik Hondarribia, eta horrek ere, zabaldu egiten dituela Hondarribitarren aukerak. Estropada benetan, latza gaur hemen izango duguna, eta gainera ikuslei dagokienez ere, hemen berrikuntzak egiten ari direnez, aldaketak Xabi Ormazabal lankideak emango dizkigu xehetasunak, eta arratsaldeon lehenik eta bengo zuri ere lankide. Aurrera, Xabier. Arratsaldeon bai, giro aparta gaurkoan Bermeon, herria jaietan dago, eta hori beti nabarietu egiten da. Eta ohikoa den bezala zaleak hemen espigoian kaimuturan ikuste dute estropadak, baina gaurkoan lanetan dago, eta beraz segurtasun arrazoiengatik hitz egin dute zalei, eta gaurkoan zaleak estropada Merkatal portuan ikusi behar izango dute, baina horrek ez du esan nahi girorik ez dagoela. Giro aparta gaurkoan, zale mordoa, bai Galiziatik, Hondarrutik eta Donostitik etorritakoak, eta beraz estropada bikaina ikusiko dugu. Zalantzarik gabe bai, estropada oso interesgarria, hor dituzue zaleak, Erroxape kaian dira, hor Xexiliren omenezko eskulturaren inguruan, gero Mundakara bidean ere bai, errepidetik, estropadaren muaren bestaldetik ere oso ikuspegi ederra baitago, eta, hemen beti izaten da, jendetza handia, festa giroan, eta esan beharrik ez dago, gaur kanpotik ere, jende asko etorri dela, besteak beste, playoffean Donostiatik, Hondarrutik, Portugaletetik, asko dagoelako jokoan, eta gero ligari begira ere, esan beharrik ez dago, hor 2 puntuotan ditugula etxeko trainerua, Urdaibai eta Hondarribia. Estropada hasteko 2 minutu besterik ez, eta bizkor lehenik eta behingoz ikusi datuak, temperatura 18, ezetasuna, baina datua hor dago itxaso zabalean 2 metroko olatua ditugula iragarrita, eta baita ere, itxasgora orain dela ordula orden bat izan dela, eta hemendik aurrera, bera. Eta erne, beste datu bat, koefiziente handia dugu, korronte ikaragarriak. Eta uri asko egin du gainera. Azte honetan aurrek esan nahi du, ura bera azten denen, karga ere gehiago izango duela. Minutuko tartean joango dira, playoffeko ontziak, lehenengoz, hori erabaki du eta gaur zozketak Ares, Galiziako ligako garailea, handi minutura Donostiarra, 2 minutura Portugalete, eta azkena, erreferentzien jabe, Hondarroa izango da. Eta bagoaz beraz, playoffean arituko diren protagonisten hitzak pantailetara ekartzen. Somos una tripulación muy ligerita, con pocos vatios en el barco, pero bueno, llevamos 6 temporadas juntos con el mismo bloque y quizás es lo que más nos ayuda a andar dentro de las posibilidades que tenemos. Sí, efectivamente, yo creo que va a marcar diferencias, el que mejor se adapte y el que mejor se arregle, se irá para adelante. Está malo, hay influencia del río importante, entonces, pues como te he dicho antes, el que mejor se amolde a las circunstancias de la mar va a salir beneficiado de esto. Bueno, si somos capaces de mantener la cabeza fría, creo que podemos desenvolvernos bien, ¿no? Pero hay muchos nervios, presión, ganas de
hacerlo bien, pero intentaremos canalizarlo en que el bote vaya nivelado y navegando bien, ¿no? Buena suerte. Que va a hacer falta. Venga. Bueno, ondala gitxi urten dugu ikustea, eta itxasu nahiko mogidora. Kostautik emoten daue largo guztin, gexen bat kanpoko aldin asiasko da, baina, bueno, nik uste dut traineruke ondo nabegalikela eta ez dela horren besteko itxasu. Osa, nahikura, baina nik uste dut erramuten ondo etxeko morun. Jon Iriondo, esperientzia handiko arraunlaria, entrenatzaile lanetan esan beharrik ez dago, nolako lan ederra egiten ari den, bere herrira itzuli eta gero, eta ea ba, batzuk palka handiarekin, beste batzuk txikiarekin, hemen... Denetik ez, gehienek handia eta tapakia, eta nire Miguel, harrituta, Iriondok berak esan du, bere iritziz hainbestaneko itxaso ez dagoela, bera da gaur 12 traineruetan, palkari, goiko tapakia jarri ezion bakarra, palka txikiarekin. Zera ere bai, Ares palka txikiarekin doa, orain playoffetako ontzien artean, baina tapakia hartuta, eta Portu, eta Donostia berriz, begira. Aurrek, traineruen aurrek, gazteluak diruditik. Guztia hartuta baita, kostauko palkak ere. Ea ba, kanpo kalde horretan, ez dago ez txantxetakoa. Honek estropadere honek beti izan du zailtasun puntu handi bat, Ibon, baina gaurko itxasoarekin hori oraindik nabarmenagoa da, dudarik gabe. Hori da, batetik itxasoa, ondoko itxasoa, hemen, Bermeon, kosta usartzen da, eta hanbukare aldea gaina izaro aldera bezala olatua hartu egiten da. Anziago hartu eta lehenbiziko minutuan ia brankaz joaten da. Eta gero begira, haizea handia da, ura ere bera hasia, Jose Ramon Mendizabal, mendi entzun dugu esanez, ibaiaren da itxasadarraren eragina ikeragarria dela. Ez da giro, hor ez da giro. Batez eror kanpoan, begira, bandera hori. 22 kilometroko haizea, begira. Aurre normalena 21 minututik gora joatea izango da. Agustiz Fernandez da, patroia Arezen, bandera gorria eta hasi da playoffa. Agustin Fernandez patroi eta entrenatzailea da, ontziaren izena Santa Olaia, eta oso ontzi harina, juveniletan elkarrekin lanean hasitakoak, eta itxasoan trebatutakoak. Galiziara dira, baina iparraldekoak, Ibon. Hori da, bataz beste 72 kiloko kuadrilla, bere ezaugarren artean arraunketa luze egiten dutena, ritmo gehiegi gabe, eta ea, nola egokitzen diren. Orain babesunean doaz, eta dagoeneko hor ere begira ze zailtasun dituzten, hemen gu gauden kaimuturra libratzen dutenean, orduan arraunketa hartu behar da, eta bestea Mikel Patrontza, argi, ikaragarria. Beti garrantzitsua, baina gaurko egunean bide galtzerik eta itxeak, eta azkeneko minutuan kanpora gainera, olatua izango dute laguntzeko moduan. Bueno, minutuak gainean dugu, eta orain Donostiarren txanda da. Erne, hor da mendik prestatutako taldea. Morales gainezka. Osoz prestatu dute, eta kontxan batipat bigarren egunean, estropada handia eginda. Handia eginda, denboraldiko momenturik onenean, fizikoki, teknikoki, baita animoz ere, eta nire guazte honetan, mendirekin eta itzen da, ia harrituta, nolako subidoiarekin dabiltzan. Oso motivatuta, gustora, eta, autoestima handia eman dio mendik taldeanek. Lehiaketarako beldurrik gabe, gogo handiarekin, gozearekin. Hori da, mendik gauza nahi du, kuadrilla honik gauza bakarra eskatzen dio. Batek irabazi behar badigu, kuadrilla gogorra izatea, eta ari da lortzen. Eta kuadrilla honetan badira arraunlariak ondo trebatutakoak San Migueligan. Ez dira gazte hasi berri batzu. San Pedron eta Bilita gorrego intxauspe, Mikel Zapirain, Lizara Zubera, Sardon ere bai, hor baborrean dihoazen. Begira Portu, ez dakit, ondo enfilatua dagoen. Erne. Bai. Hor da, karrilera. Angel Gomezek prestatutako ontzia. Eta azkenean entrenatzailea kontranketik dugu. Gaurko honetan. Urte osoan batez ere brankari ikusi dugu, espaldan ere bai. Azken boladan ez izen gero, probatzen da. Azkenean hor bukatu begira, palka handia horrekin, hori baina handia egoztako. Eta ipatu nuke, astelen honetan eta aurreko astelenean, kortaren laguntzare izan dutela, zodiakean, eta aholku bila. Hori da. Eta karpintero, patroilanetarako. Iaz bezala, hilala biziko play-offa. Arraun elkartearen etorkizunaren zat, hilala biziko. Hor da baganean Portugalete, baina ikusi
Begira, Miguel. Nola dugun ontzia eta iadanik arez, kanpokaldean, lanean. Eta irteeran ondarrutarrak, Ligako txapeldunak, nola nagusitu gainera. Bi estropada izan ezik beste guztietan bandera irabazita. Gainerako guztiak irabazita, raunketa luze-luzearekin. Jon Iriondo bigarren urtea du, Antiguako entrenatzaren lanetan, eta horra, niri nobedadea hori segintzen. Balka txikia, zapakirik gabe. Eta horra ikusi dugu, Ares saltoka, baina, berak daki nola ez, zerren horina bere kuadrilearen zat, eta bestea, kanpora askotan esaten du, baina gaur, baborrak behar du, kanpora, baborrik eragarri, indartsua behar da, eta, bueno, beste bigarren da laugarren luzeetan berriz estriborrak egin behar du. Bueno, hasierako lehen erreferentzia dena lanean ditugu, oreka haundia, eta lehen datua, Ares leian beste guztiekin batera. Segundo bateko errentatxoa ere bai, danen guztien lehenengo minutua aztertuta, eta hauxe zen lehenengo kontua, izan ere, Ares, kontxako erreferentzia hartzen baldin badugu, zailkatze saioan hor ondarroa izan zen, hemen leian direnen artean dotore, han jakina Donostiarrek ez zuten parte hartu, zelkatuta zirelako, etxeko trainora postua duelako, baina beste hiruren artean, ondarroak porturi 3 atera zizkion eta Aresi 16. Ea gaur zer gertatzen. Begira zer Hor dira Galiziarra. Gaur ikusiko dugu, larri bili, bigarren luzean laugarrengoan, behar badakinak eta dana ikusiko ditugu gaurko giroarekin. Apustu egingo nukeni. Gaurko giroarekin. Eta gaurko estorpadekin, eta bakar batek izango du, ea erotu garen fizikoki, petxu aldetik, bular aldetik, bihotz aldetik, gutxiago nekatzen da. Bai, gerriak asko sufritzen dute, ondo borobilua da garbi eta bar. Bueno, datu gehiago. Ondarrutaren aldekoak jadanik. Aurrera doa estropada eta Ondarroak segundu bat Aresi, 2 Donostiri, 3 Portugaleteri. Ondarrutarrak estropadaren burua hartuta jadan. Beti konparaketari esker. Ritmoan ere. 5 minututik gora, lehenengo luzean, hor dira Galiziarrak. 5 eta 18. Lehenbiziko minutua oso gogorra egingo. Ia brankaz bezala izango dute, Hor, espalda estriborra dagoen leku horretatik sartuko olatua. Ia zer dagoen hor. Izugarrizko nondi izartzen den. lana dago. Aizia eta itxasoa, Dana nahazita, dana. Oso traketxa lanera. Eta Urdaibai itxasadarreko urkarga guztia horra bideratzen. Hor bapatean, bai. 34 palan, oso garbi arraunean, Galiziarrak. Bate presari gabe. Eta Ondarrutarren aldeko erreferentzia dugu, baina Galiziarrei eta Donostiarrei segundu bakar bat, Portugaleteri 3. Hemen Donostiarrak. Begira. Olatuen eragina. Albotik. Eta Jose Ramon Mendizabalek esana. Garbi. Goazen lehiatzera. Lehiakor joan behar gara. Olatu seria hor, nahazia eta Zabaletik bezala, nahiko lanekin egin dute, baina hainbestean maniobra hori. 5 eta 19, Aresentzat 5 eta 18koa izan da. Hori ez da ezer, segundutxo hori. Oso txarra dago, oso txarra. Begira nola tiratzen duion, ontziei, barrura nola tiratzen dio. Patrontzarako egun izugarri. Ondarruak Aresi 3, Donostiarrari 3-4, Portugaleteri 6. Jadanik esan daiteke, lehen luze honetan Donostiarrentzat gauzak hor daudela, burrukan, baina Portugaleterentzat piztu dela argi gorria. Eta alako estropadetan, askotan gaski hasi, arraunketik hartu ez, eta hau, bai, Golgota mendizaten da, alegia kosta egiten da ikeragarri. Ziabo gare oso Zabaletik. 5 eta 19. Bueno, hor dira. Begira, lotzen. Aurrekalaria. Nahiko alanekin, noski. Nola lotuta. Lotutako mekin eta lotuta. Orain estriborrera. Ondarrutarren alde doa, garbi erreferentzi sorta. Ares eta Donostiarrari 5, Portugaleteri 6. Hor da Antiguako ama.
eta begira haizea. Ia 30 kilometroko indarra du. Eta euria ere bai tarteko. Horri eskatzen Larrinaga patroia. Halako gunetan, garbi egin behar da arraunean. Hortxe dute balizak gain gainean, hasi dira. Errenta ederra. Nola tiratzen dien, Ia treneru bete-betea. 5 eta 15. Abantaila handiagoarekin ibili dira, baina hor nahiko baldintzak kaskarrak izan dituzte. Ziaboga hor kanpokaldean egiterako garaian, Ibon. Bai, eta Ziaboga honena ez dute egin, Ondarrutarrek. Horreine aurrekoak, begira aurrekalariak, horretik segitzen du, Ondarru eta Ares dira momentuz indartsuenak. Ondarrutarrentzat denborarik onera, baina Ares ere hotxe da gainean, segundu bat edo ezerrez, parean dira. Donostiarrak 3, Portugalete 4. Arraunean? Diferentziak ez dira hundiak. Begira. Hankekoa ere laguntzen, patroiari laguntzen. Begira, esku bakarrarekin hankekoak. Eta niri Galiziarrak asko. Begira, ze eragozpen. Estriborreko arraunlariek pala horien libratzeko ze eragozpen dituzten. Oso estropada gogorra, latza hemen, orain, erreferentziarik onena Aresentzat da. Galiziarrek Ondarrutarrei 2, Donostiarra 9, Portugalete 11. Arratsaldeon, Fermin Iraola. Egun oso gogorra. Bai, oso gogorra, bai, aitza askota, aitza zua eta oso gogorra arraunea iteko. Momentuz, diferentziak ez dira oso handiak, 1 segundutan zaudete denak. Bai, Ondarru pixkatu horrezio, beste 3, bai, oso berdin gaude. Diferentziak nun ateko dira, gaur ala bihar? Ez dakit. Gaur ustez izango jala denbora. Nik ustez, gaur izazuakin beti diferentziako handiak izatea. Oso ondo, eskertzeko. Bai, garatzen. Hor dira Galiziarrak, esan daiteke momentuz ustegabekoa ematen ari direla. Haize izugarria dago, hor duzue Agustin Fernandez, Santaola jauntziko patroi eta prestatzailea. Hauek ez zeuden kezkatuta, itxasoaren baldintza kaskarrak ikusita, ia errespetu gehiago biharko estropadari, tatea zabaltzen. Moldatzen ari dira eta nola. Aresek Donostiarrari 9, Portu 16, Ondarru hurbilda 5, baina bai Donosti eta bai Portugalete urrutitxo dira. Aresek Ondarruari orain 5-6 segundo, eta begira mesua jadani. 5 Ondarrutarren aurretik. Eta arraunean. Hori haientzat itzugarrizko albistea da. Hor, ikusi dugu argi eta garbi barruko kamararekin zeinen garbiari ziren ateratzen, eta ze zailtasun Iriarte patroia. Haizeak ikeragarri eramaten du, iruditzen zait. 40 gorako ufadak izan ditugu. Bai, begira Miguel, ze zailtasun Donostiko patroiak Iriarte. Asko bota du Donostia barrura. Ondarrutarrak ere orain sufritzen, 7-8 segundura, Donostia 10, Portugalete 17. Argi gorria esan dugu lehen, oso egoera kezkagarria jarrilera ontzikoena. Ea lan erditako diferentzia. Hau ez ustekoa da. Hemen Galiziarra. Bueno, esan azuten, Galiziarra hauek iparraldekoa dira, Erne, eta hauek itxaso zabalean entrenatzera irtetzen dira, prestatzaileak esan dit, ni lasai xabar nago, gu horrelako baldintzetan entrenatzen ohitua gaude. Ea bihar, kuadrilla harina da, eta biharko estropada ere ez da txantxetako izango, baina jakina. Gaur, onena baldin bazara, eta segundu zorta eder bat, zure alde baldin baduzu, hori altxorra handia da. 11 eta 25 lan erditan Galiziarrentza. Regaton dio prestatzaileak. Hor, kanpoan nabarmena izan da, garbien arraunean, beraien ontzia zela. Hemen Donostia. Hemen Torrekoa bigarrena, ea ba. Momentu honetan Donostia eta Ondarroa 12, Portugalete 19. Bigarren luze hau, sufrimentu bizikoa Ondarrutarrentzat, Antiguako Amarentzat. Lehen Ziabogan, Ondarroak errenta zuen 3 segunduko abantaila Aresen aurretik. Eta begira, Mikel, hor, orain txeuri zaparra. Itxia orain txeuri. Ondarrutarrak orain bete-betean harrapatu ditu. Hemen maniobra egiten Donostiarra. Hor dira, Donostiarrak, eta tartea, 13 segundo. 11 eta 28.
Portu ere iribitzen zait, desente barrura tira duela, Carpintero, eta orain zuzentzen ari dela, etortzen. Bai. Baina diferentzi benetan aipagarria. Haizea ere, iragarrita genuen 20 gorakoa, baina gauza bada 20 gorakoa izatea, eta beste gauza bat, ia 40ko abiadura izatea. Ibon? Hasieran esan dugu, ia ekaitz perfektua, hor kardiobaskularki eta mutilaren auspoa eta ohituta dago, 38 berrogei palan bizi biltzen, gaur erabat aldatzen da. Eta bestea, Miguel, honek biharko ikeragarrizko ondorioak ekarriko ditu gorputzetan, gerriak, ipurdiak, atzaparrak eta bar, asko txikituta puskatuko dute, gaurko estropada. 11:25 lan erditan Aresek, Donostiarrak 11:18, hortik gora garbi Portugalete. Ondarro errekuperatzen orain. Orain bai. Aizu, eta ondarrutarrak bigarrena dira. Gogoratu, bi egunetako puntua batzen direla eta bientzat dagoela txartela. Bueno, Portugaletek 11:45. Gaur azkena baldin bazara, edota hirugarrena ere baldin bazara, segundu mordoska galduta, gauzak oso beltz kokatzen dira biharkoari begira. Hemen dator Antiguakoa. Asko errekuperatzen ari da, iruditzen zait luzearen azken erenean edo. Orain leunean honetan. Ematen ari dira. Hor, Gotzon Arrasate aurrekoa. Aresek 11:25 eta 4 segundo gehiago ondarrutarrek. 11:29. Lau, baina 11 galduta ere ibili da. Antiguako ama, Galiziarrekin. Lan erditan beraz, Aresek Ondarroari 3, Donostiarari 13, Portugaleteri 20. Beraz, gaur egun, San Miguel Ligako arraun elkartea dena Portugalete, zailkapenean, playoffaren laurden bat jokatu eta gero, azkena da. Azkena litzateke. Eta segundu asko galduta, guztiekin. Pentsa ezazue, ikusentzuleok, Donostiarra bera, 3. itzani momentu hontan, Portugalete baino 10 bizkorrago du. Abantaile ikeragarria dira horiek. Ondarroa leunaldian nola errekuperatu den, Ea orain berriro kanpokaldean. Ziabogatik atera eta orduan izan ditu eragozpen handia. Aurrera tirado jaunarekin, Xavier. Arratsaldeon Andoni tirado. Arratsaldeon bai. Zeitzura hartzen diozuni? Egia esan nahiko eskasa. Lan erditan ja nahiko atzean geratu gara eta egia esan kostako zaigu buelta ematea. Hoi segunduko diferentzia bigarren Ziaboga hortan, buelta ematea zaila da. Oso zaila, baina esperantzai ez da inoiz galdu behar eta borrukan jarraituko dugu azken pala eman arte. Gaurkoan baldintza oso gogorrak, baina bihar etxean zaudete. Bai, baina biharkora bizirik heldu behar da. Zen nire ustez gaurko estropadak markatuko biharkoa. Bihar nire ustez errekan oso zaila izango da buelta ematea abantaila oso handia denean. Ondo, eskerrik asko. Zuei, gara. Ea ba, Portugalete lanean, ondarrutarrak ere ari dira, Areseko gizonak ez dutzen, goazen Galiziarrekin! ¡Cabeza! ¡Eso, en medio minutito voy, ¡Vamos! ¡Ahí está! ¡Cabeza! 22 minututik gora joango dira. Dudari gabe. 22 luze. ¡Sigo como ahora! Begira zeinen garbi ateratzen dituzten. Arraunak uretatik. Hori da meritua eta hori eskatzen oso zaila izaten da. Eta ontzia zeinen gogortuta, zeinen nivelatuta dakarten. Agustin Fernandezek esan dit, atzo ingenuen saio bat, eta... Bueno, ez zegoen etxipena jota. Argi txeo. Nehor, bai, bale, baina larri. Zuzendu egin du, genean arrauna pixkat aterata. Lehen ondarruak izan ditu ikeragarrizko eragozpena, Donostiak ere bai, kanpoko paliza horretan. Ia 17 minutu. 3 luze egiten. Eta hor beste kontua izango da, Ares eta ondarruaren artean orain 2 segundo, aurren edo bigarren geratu Aresentzat. Ikaragarri Biharko garrantzitsua. erlojupekoaren aurrean, leunean. Pentsa daiteke bihar ondarrutarrek potentzia gehiagorekin eta erlojupeko lan hobeagoa egingo dute. Portuk ere ez dakipa, zelkapen ez duan ikustako nara bera, eta... Bai, baina horretarako Portuk egin beharko luke gaur azken portu hori saiestu, azken postua saiestu. Eta Donosti eta Porturen artean tarte ikaragarria dago une honetan Aresek ondarroari 1
Donostiarrari 8, Portugaleteri 24. Donostiarra ere urrutiago ibili da, Bai. Eta estropa oso txukuna egiten ari da. Hemen erabat galduta dagoena, Portugalete da une honetan. Ea Torrekua. Aurrekalariak. 16 eta 59. 7 gehiago Galiziarrek baina. Eta orain, hemen beste eragile bat, beste aizea zanen nuke, lehen sartu den Euri Jazatxu Basko hori, orain sartu ezkero, Ondarrutarrei edo. Ondarrutarrak buruan dira une honetan. Ondarrutarrek orain hirugarren luzean, estutu eta errenta Galiziarrei 2, Donostiarrei 15, Portugaleteri 27. Lehen ere bai, lehenbiziko luzean, Orduan hobeto joan. Etorri egin dira modu harrigarrian Galiziarra. Etorri. Zailtasunak batez ere, orain Donostiarra dagoen, une honetan dago. Kanpoko ziaboga hori eman, da 2 minutu terdi hasierak horiek, begira nola sartzen den olatua, aurretik eramaten du trainerua ia. Eta patrontzan, hor intxa horra zala bezala ibiltzen du trainerua. Itxas horrek. Hor da Donostiarra, Iriarteren agindutara. Gora bera komunikazio aldetik. Ander Iriarte patroia, mendiri. Ez dut ondo entzun, mezua garbia izan da. Argi portu. Euren artean ere bai, bata besteari kargu hartzen da. Bueno, hemen ez dago ez hau txantxetarako. 17 eta 19 Portugalete. Aresek Donostiarrari 7, Porturi 26. Eta Ares eta Ondarruren artean segundutxo bat biak dira aurretik, orain Ondarrutarren aldeko erreferentzia du. Hemen ditugu, ontziak gurutzatu, da ia parean, 16 eta 52. Orain zer gertatzen den, lehen Galiziarrek une honetan zabaldu baitute tartea. Patroiek atzelanak, hor bulta eman, eta traineruak zuzenek hartzen bakarrik. Pare-parean maniobra ostean ere, Ares eta Ondarroa, Donostiarren atzerapena orain 7tik 11 joan da, eta Portugalete hortxe da egonkortuta 26 segundu. Baina orain ere, Ares aurretik, Ondarroa jarraitzen du, Ondarroak aurretik 2 segundo, bai. Buenas tardes, Manuel Peña. Hola, buenas tardes. No sé si sois conscientes, para el pueblo vasco erais la gran desconocida, pero desde luego estáis dando la sorpresa. Hombre, nosotros venimos aquí a hacerlo lo mejor posible que fuera la regata. Hombre, un poco desconocida, sí, fuimos los campeones de Galicia, entonces, oye, un poco desconocida y tampoco igual nos controlaron tanto y tal, pero bueno, nosotros aquí venimos a hacerlo, si no a subir, por lo menos a intentar quedar a una altura muy buena. Mucha mar, ¿cómo ves a la trainera? Bueno, yo la veo bastante bien, hay mucha mar, pero bueno, nosotros estamos bastante adaptados a remar en este mar, es así un poquito tal, con un poquito de mar, tal, viento, pero bueno, bien, la veo bien. ¿Con opciones para subir? Hombre, yo pienso que sí, pero aún hay que remar mañana, Vale, muchas gracias. Muchas gracias a ustedes. Alaxe da bai, aukerak bai, lehi hasi baino nabarmenen hobeagoak, handiagoak, baina biharkoa falta da eta errespetua diote biharkoari argi dago. Momentuz behintzat, Ondarrutarrek Aresi 2, Donostiarrak 14 segundura dira eta Portugalete minutu erdira. Orain Donostiari da, azkeneko minutu honetan, Aresekin eta Ondarroarekin, ia 4 segundu baldu ditu Donostiak, eta Ares da Ondarroaren artekoa, hortxe, traineru bat, Antiguoko amaren alde. Hemen oso garrantzitsua izan daiteke biharkoari begira diferentzia, adibidez. Gauzak horrela baldin badoaz, Ondarroa aurretik Ares 2, Donostiarrak 16 Portu 30, Ares eta Donostiarren artean gaur izan daiteken diferentzia hori oso garrantzitsua bestela, horrek behartu ingo luke Donostiako kuadrilla bihar azkarrena izatera. Hori da. Aukera mantentzen. Hor kontua da, gero ea Portugaletek bihar, giltza eduki dezake, playoffeko giltza Portugaletek eduki dezake. Bueno, azken txampan Galiziarra. Hor da Ares, azken txampan. Bai,
22 eta 29, jaun Andreo. Mira, lehertuta mutilea. Ikaragarrizko esfortzua egin dute gaurko honetan. Lehertuta hor bi hankekoak eta ababorrekoa. Oskar Manuel García. Arnaz hartu ezinik. Donostiarra golatuan. Ondarroa buruan da. Ondarrutarra garez baino, 5 bizkorrago. Donostiarrak 16ra, Portugalete 32ra. Ez dutu beharra da, du nahi eta nahi ez Donostiako kuadrilla. Duela 2 urte, gogoratu izuntza, 2 egunetan 3 urte. Eundeneko bat inola geratzen zen. Bueno, San Migueliatik kanpo. Hemen, Bermeo larun batean, da igandean Portugaleten, 22 eta 40, zuzendu egin dute denbora. Bideo finixarekin aztertuta, 22, 40 eta 14. Galiziarrentzat denbora zehatza. Meleunean jota gorrengo altzata. Dena ematen Donostiarrak, Iriarteren agindutara. Bai, torrekua bigarrena, 22 eta 42, ia 13 segunduko atzera. Lau traineru. Keragarrik alduta datorrena berriz Portugalete. Bai, Portugaletek lehen urtean oso playoff serioa egin zuen, ondo landutakoa. Gaur egia esan estropada aurretik oso konzentratuta, baina keska lehenengo momentuan aurpegira begiratu eta keska irudi hori hartu dira. Angel Gomezi esan digunean, bueno, sorte onda baitana beharko jau esan digunean da. Orain bai, orain tartea zabaltzen hemen Leunean. Ondarrutara, portu iristen. Ea ba, hemen dator Portugalete. Berrogei pala. 100 metro. Berrogei pala terdian. Garrilerako mutilentza. 22 eta 40 Aresek, Donostiarrak 22 eta 42. Karpintero mutilei eskatzen da eskatzen. Baina gaur azkenak izango dira. Hor da jarrilera. Eta Ondarru olatuan berriz. Ondarrutarra dator ziztu bizia. 7 segundura igo da, Aresekin duten erreferentzia. Alarri bili. Porturentzat 23-0-7. Eta denborarik onena gaur, Antiguako amak. Hemen dira Ondarrutarrak. Eta txampa bizian, bitraineru 6-7 segundu, Aresi, bai! Ondarroa, 22 eta 34. Gaurko denborarik onena, Ondarrutarrena da. Eta Galiziarrak ere posik izango dira. Gaur puntuak banatuko dira, baina segunduak ere biharkoari begira oso garrantzitsuak izango dira. Arratsaldeon, Gorka Lordi. Arratsaldeon, bai. Lehenengo pausua emana. Bai, lehenengoa, gainera gaur oso gogorra izan da, eguraldia asko sakartu da, bigarren ziaboi emonda gero, bigarren luzin hasieran eguraldi oso gogorra onda, asebolara handixe altzara, sufrioen jogo orduan nor momentun, baina, bueno, mutiak buelti motze, ondo sarturi bigarren ziaboga, eta gerokune ondo behonda matxura be. Biharko beste historia bat da, ze itxura hartzen diozue? Bueno, hemen guen jegero, posiga, gaina bigarren nahi 5 segundu, baina 3. nahi bastante ventaja eta atzau, eta espadu askan etxen, nahiko aukera eukiginke sartzeko, ez da, eta ia bisarbe ondo etxen marabe, eta ja urti borobiltzi lortzen dauen. Biharkoari begira, 24 ordu baino gutxiago prestaketa hori biribiltzeko, hor erronka badago. Bai, baina, bueno, bebai, azte bite gexago eukira parata, ez da, estroparaikin baik, ordune ez da, asko kantzata onarteo, eta espero, mutiak, entrenoak ikusiko erabi aldaketan baten berbara bero ez, eta ia ondo juten dana. Mi esker eta zorionak. Eskerrik asko. Hor dira Ondarrutarrak egia esan denboraldi zoragarria egin dute, eta gaur ere agertu dira bere mailan, eta aitzakia bat bera ere ez, Iriondok egindako prestaketa lanari eta hartutako erabakiei emaitzak hemen daude. Ondarrutarrentzat 4 puntu, lehenengoz puntuak dira hemen kontuan hartu beharrekoak. Aresek 3 puntu, Donostiarrak 2, Portugaletek 1. Gainera, diferentziak hor daude. 5 segundo, Ondarrutarrek Galiziarrei, Donostiarrei 18 eta Portugaleteri 33.
Portugaleterentzat gaurkoa benetan sufrikario bat izan da, garbi dago. Ikeragarria, zer denez, San Miguel ligako trenerua ikustea KE bat ligako eta Liga Galiziarreko hiru treneruen atzetik, eta, bueno, biaria milari bat beharko luke, Portugaletek mailari eusteko, eta bestetik esan, ondarrutarrak estropada serioa bai, eta batez ere gauza bat erakutsi dute. Bigarren luzean, bai, gauza estu edo jarri zaie Arezen atzetik, Donostiarra gerturatzen, 2 segundua ere egon da une batean Donostiarra, eta horre erakutsi duten odolotza eta ofizio horrek ere asko esan nahi du, hori talde handiek izaten dute. Eta beste datu bat, KE ligako nagusia Ondarroa, gaur Goian, Galiziako ligako nagusia Ares, gaur bigarren, 3. Donostiarra, hemengo KE ligako bigarrena, eta San Miguel ligako ontzia, playoffean aritu den ontzi hau, gaur, azkena, 4. azkena. Bueno, iragarkien txanda Jaun Andreok, eta berehala, emozioz beteriko Bermeoko 34. bandera izango da jokoan. Gogoratu azken aurreko jardunaldia da San Miguel Ligan, eta etxeko traineruak Donostiako bandera irabazi eta gero 2 puntuko errenta du Hondarribiaren aurretik. Bien artean dago Jaun Andreok aurtengo liga. Preparándose ya para esta primera tanda las embarcaciones de Astillero, Cabo y Dani Orio. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. San Miguel Liga azken aurreko jardunaldia orantxe, playoffa emozioz beterikoa izan da, denborarik onena Ondarrutarrek, bigarren Ares, gero Donostiarra, 4. Portugalete. Astear da orain lehenengo txanda, zailkapenean 5. 8. kokatuta dauden Arraun elkarteak, lehen kaletik Astillero, 2. Cabo, 3. Tiran, 4. Orillo. Eta ontziak hortxe epailen agindutara kokatuta. Hauen artean, Oriok 126 puntu ditu, 5. da, gora begira San Juanek 5 gehiago. 111. Eta Tiranek 111 ditu, Astillerok 103, Cabok 98. Astillero kopa. Tiran dago, atzera xeago. Eta Aizeak ez dakit bat, Mikel, bere ezotu duen egin, Aizeak orain 16 markatzen ditu. Hor playoffeko garaian ikeragarrizko eurijasa sartu da, Katxoi une izan da, eta pasa dela dirudi. Argixeago orain. Bandera zuria. Bandera txuria Erne. Horentxe. Bai! Ea ba! Eta irteran, Irtera honetan dagoeneko ikuste dugu, movimentu pixkat. Hemen gu gauden harri gurtzi hau libratu orduako. Hasiko da zalaparta. Datu zalentzat, playoffak emandako beste datu bat, bataz besteko indarra izeak, 25,4 mendebaldetik. Ea gaur, marea aldaketarekin ere, marea 6 gutxian izan da, ea, goxatzera egiten duen. Hemen Astillero, ea ba, itxasoan esan daiteke ez dutela asmatu, ustailean oso ongi hasi ziren, eta gero maila pixka bat behera, hori da egin daiteken radiografia azkar. Hori da, gogoan dut, Sevillan hasi ginenean, duela 3 hilabete terdi bai, non geratze hote da, 4. postuarekin eta ze dizdira, erakutsi zuen talde honek, eta bueno, nabarmen berago dago orduan bari. Hemen Cabo da Cruz, Donostiako lehiatik kanpo geratu ziren, mutilen mailan, neskak bai, han izan ziren. Eta esan daiteke, hemen ere, espero zitekeen mailatik pixka bat behera, ligan behintzat bai. Behera, irregular eta beraien estropan, Boiroko banderan izan ziren 3. Izan zituen, halako pare bat purrusta da sarrera egin zituen honak, baina gero beti sentsazioa izan da zerbait falta zuela. Hor da Tiran, Mardokon ontzian, eta Kambados prestatzaileak kanpoan jokatu du bere burua. Eta ez harritu, aurrekalariaren hurbileko irudia ikusten baldin baduzue, Ermelo da, naiz eta mototzi gabe agertu. Gero esango dizuet zergaitik. Eta estropadaren burua hartuta Orillo, segundu pare bat, Astillero hori, Cabo 3 eta Tiran 4. Ea ba. Hemen Ocean Olaskoagaren kuadrilla,
astean zehar ofizialki Orio Arraun elkarteak esan du, ez duela Olaskoagak hurrengo demoraldian entrenatzaile lanetan jarraituko, eta hor datatua, suposatzen dut bihar bai, Arraunean arituko dela, Aizperro. Bai, konfirmatu egin du, nahiko lukela azkeneko estrapada bihar Leunean aritu. Bere ala izango dugu, bere iritzi sorta, hemen ari gara ikusten, eta Orio estropadaren buruan, segundutxo batera. Aurreko txandan, playoffean bezala, diferentziak haundia diren, ala ez, ikusiko dugu. Ea ba, Aizperrorekin izandako solazalditxo hori ekarriko dugu orain pantailetara. Puntu asko daude lagarrengoa, baina aukera daude ez, nik uste gaur kaletan esuerte handi behar dela. Eta ber, estorpatxik mundet duen itxason. Gaur benetako itxasua nik usteko usteet aurtengo itxaso itxarrena dagoela, eta bueno, pixkat ikusikoa ez, aber nola moldatzen, baina guztu gaude. Kaleke? Bueno, nik uste ondo ez, nik uste ez dala traumatitaz du ber, 42 urte askau, danetik egin dugu, urte honak, urte esain honak, eta nik uste garaia dela pixkat kanpotikan ikusteko ez. Nik gaur ez dut ber, ja argi genekan, ezan genuen lehenko nikikua zein izango zen, bilar bai. Azkenengo estropa, ilusio egite beharri joan da, azkenengo estropa, azkenengo palaka horiek emateko. Eta egia esan, motibota gaude, asteburu polita egite deun, ondo bukatu, eta, ikusiko dugu, hemendik aurrean. Oxean Aizperro, ibilbide luzeko arraunlari eta entrenatzailea, aurten momentu gogor eta burua uste asko izan dakoa. Asko. Bai. Gaur, aurtengoa baino urte hobeak ezagutu ditu, aurten, sufritzatu zaio azken unean asmatu du, Oriok eta Orio Arraunketa elkartearen erabakia. Hor irakotxe zer dioen, olatu gainean dijo ala hor, kanpora azkeneko meini horretan olatu hartzen da. Eta momentuz lehenengo luzean ari gara, 150 metro, balizara iristeko, hautsita ez dago, baina Oriok errenta eder hartu. Eta baldak ez zer ikusteko amorratzen nagoen, Mikel. Astilero, gero nola etortzen den lehenbiziko kale horretatik. Gero hor joango da urdei bai, ea zer gertatzen den. Ea Oriok, Kontxako 14koarekin alderatuta, aldaketa bakarra. Unai Etxeberria, hanketik, eta Odei Arrizabalaga kontrahanketik ibili zen, Kontxan, horreinak kilortza tira du, Oxanek eta ura da. Hor da hori jo, 4:49. Anartz Larrea, begira, Astilero nola joan den, Gehitxo. Kanpoko ziaboga horretan gehien egituzte eragozpenak, Maniobratik tiran hobetu irten da. Aurretik. Tiranen denbora 5:06, Astillerok 5:06, Kabok 5:07. Eta Tiranen Ermelo, aurrekalaria Arraun aldatuz. Ermelo aipatu duzu, eta zer gaiti mototzik gabe. Galizian itxuraz minbizia duten aurren aldeko kanpaina bat egiten ari dira, eta honek mototza jarri du, dirua biltzeko, eta mutil gazte horien alde, ekintzak egiteko, eta benetan keinu ederra veterano handi honek izan dako. Jesus, Ermelo. Eta begira hor detalea, Orioko hankekoak eta kontrankekoak hor palkak normalean kostaukoak aurrean ikusten ditugu, baina Oriotarrek hor atze zerra egin dute, ziagogatik ateratzeakon hor jotzen duelako olatua. Dani Vázquez, buenas tardes. Condiciones duras. Sí, bastante complicado, ya se ve ahí en la tele, ¿no? Está el mar así picado, el viento de un lado y el mar de fondo de otro, y bueno, está complicado. Trabajo para los patrones. Onidudo, una primera ciaboga muy buena. Sí, Orio ha salido fuerte, está demostrando que es un barco que anda fuerte, que está navegando muy bien. Ha salido a hacer su regata y nosotros ahí luchando con Astillero y con Tirán. Últimas 2 regatas de la temporada, ¿qué valoración hace Cabo? Positiva, siempre positivo. Hemos zafado el tema de mantenernos en la liga, que es lo que veníamos a competir y a intentar hacerlo mejor y mantenernos en la liga, y ahora pues nada, acabar lo mejor posible hoy y mañana, a ver. Muchas gracias. Venga, a vosotros, gracias. Diferentzia gora doa, bi traineru Oriok Tirani. Astillero atzean, sufritzen. Oriok orain badirudi, txanda kontrolpeal daukala, eta begira, Orio zarautzen 10. da nola izan zen, gero nola asmatuzten berandu,
hori da kontua, osmatu baina berandu, eta hor goran egon nahi bada, hasieratik. Kainan, ustalean, hor egon berdezu honenekin, horrek ematen du puntua. Ligari begira bai, ligak erregulartasuna saritzen baitu. Eta, bueno, gaurko egunez, eta horrelako baldintzak gogorrekin, eta txanda honetan argialditxoa dugula ikusirik, baizu, zure txanda irabazita, agian aukeraren bat ere bai, bandera irabazteko, Ibon. Bai, zalantzari gabe. Orain leunaldia dute, hemen nahikoa da. Beste eurizaza bat edo aizebolara indartxu bat ateratzea. Bai, aukerak handitzeko. Hor, Astillero, begira, ze eragozpen hor, 6 zikina dagoen hor. Hemen, Mikel Orbañanosek esan digu, kale zozketa egin aurretik. Jon Salzamendik ere bai, azte honetan komunikabide batean esan du, eta Aizperrok ere bai. Lehenbiziko kalea ura behera dela, batez ere, orain, bigarren da laugarren luzean, eragozpen gehiago daudelako. Sinistu! Hor da mesua. Kabo, begira nondi datorren. Alderantziz hori jo, bere laugarren kale horretatik dotoreari da. Gogoratu gero, Orezko txandan, lehen kaletik Urdaibai izango dela, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Hondarribia eta laugarrenetik Kaiku. Hori jotarren errenta gora, garbi. Bai, eta irakoitzen dut. Ikoiztu egin dute diferentzia. Gozatzen doaz. Horre iruditzen zait, laugarren kaleak orain errepunpa, aitzaren kontrako errepumpa hori harrapa dezakela. Baina hori otorrak dotoreari dira. Astillero ondoratu eginda. Haitzu zua izan duen irakoitzak, hirugarren kalera dola olatuaren izartzeko. Begira, Astillero 6 segundoko atzerapenarekin zen Ziabogan. Lehenengo Ziabogan, Tiran eta Astillero biak batera. Orain, Astillero 23 segundoko atzerapenarekin dator. Ez dute asmatu eta benetan larri. Hor kontua da, alakoak ikusten ditugunean, lehorretik ez da erresak jakiten zenbat den kalearen eragina, zenbat barruko gora berak, baina hemen giro honekin lehenbiziko kaletik askotan gertatzen da. Eta iruditzen zait, bermeotarrek kezka puntu hori izango dute. Izango dute, noski. Lanean hasi arte, eta zeure ontzia ze moduz doan ikusi arte, kezka hori barnean izango dute. Gero arraunean egin behar da. Eta pasaden astean da aurrekoan ikusi dugu. Egin zuten, nola gainera. Nola gainera. Gainera sentsazioa, eroso ez dute esango, baino, gehiago ez dutu balute, aterako lukeela beste pixka. Galiziarren artean dago burruka bigarren posturako. Horren Jaun Andreok lan erditan, eta Orioren errenta ikaragarri igo da. Lehen Ziabogan 6, orain 15 Tirani. Egira, hor arratola, hendik Alberdi, Zambela, presari gabe bukatuz, luze arraunean. Ziabogetan, beste eragozpen bat izango dute, palkarekin egin behar. Hor da, San Nikolas ontzia, 10:25 da nerdi. Alte mutila. Ea aurrekoak zer egiten duen, estriborretik jarraitu. Estriborretik. Bi Galiziarrak pare-pareak. Aurretik Franka, Urdinek Tirangoek sartu dute. Maniobra ere itxiagoa. Ea orain irteeran. Pixka bat, tosta bat, aurretik Urdinak, Tiran. Tiran entzat 10:52, Kabok 10:53, Astillerok 11:05. Eta orain Astillerok, bigarren estropeardian gurutze bidea izango du, Aprovecha itxasua ez da hola, oain txikitzeko. Claro, orain leunaldia du lehenbiziko 2 minutu hauetan. 33 palan ondo bukatu. Bentzinua, bentzinua! ¡Sigue! Sara Cobo, buenas tardes. ¡Sigue! Buenas tardes. Duras condiciones hoy. Sí, la verdad que está bastante movidilla la costa. Bastante viento, mucha ola. Pero bueno, ¿no? Sabemos a lo que venimos. Que Urdaibai, o sea, que el campo de Bermeo es así. Y bueno, igual no esperábamos encontrarnos tan mal, pero hay que remar igual. Habéis quedado atrás en este segundo largo. Sí, y muy atrás. No nos vamos a engañar, son 31 segundos ahora mismo. Y bueno, pues habrá que seguir remando para que sean los menos posibles y que no sigan subiendo.
pero bueno, sabemos que no nos jugamos nada ya, ¿no? Y que habrá que disfrutar del fin de semana. Es verdad que Astillero comenzó bien la temporada, remaba bien el río, pero en mar parece que le cuesta un poco. Sí, es verdad que en la ría somos bastante regulares y nos defendemos bastante bien, sí que la mar nos cuesta. Y bueno, ha sido el punto a mejorar toda la temporada y hemos visto que sigue siendo el punto a mejorar toda la temporada y ya, con lo que queda, pues va a seguir siendo el punto a mejorar. Vale, muchas gracias. Nada, hasta luego. No pasa nada. Ikuspegi polita, kostaldeko trena. Ibon. Bai. Hortxe doa. Lasai joateko. Bermeotik Bilboraino ikuspegi ederrazkoa. Egun pasa etorri nahi duenarentzat. Kostaldea, ez baita polita itxaso onarekin da eguzkiarekin bakarri. Bestela ere bai. Bai, eta parajea benetan hau da, dotorea, Enaitz hauek, Urdaibai, ogoñopea, zoragarria. Ederra. Eta Kabo begira, Kabo nagusitzen ari da orain Galiziaren arteko lehian. Hori jo Kabori 16, lan erditan 17 zegoen, luze honetan eusten ari dira gorriak, Tiran 22, Tiran erori egin da orain. Eta anemometroak baiiztatu egiten du, gure sentsazioa, alegia haizea uzten ari dela. Begira horiotarrak, eta hor, Iñaki Elortza, bigarren tozan digoan mutilaren toleta hor, xaboiz beteta, aparra. Hori balegu zer dan, askotan, estrapu eskua jartzen denean, hobeto lehuntzeko, mistol pixkate dotatzen zaio, eta buztintzen denean, mugimenduarekin, aparra zuri, horra, apar pila bat. Ondo bukatuz, Oso pozik doa, irakoitzetxe berria. Ontzia ondo doa. Gaurko egunarekin ontziako gortuta eramatea, hola bezala, eta liberatzea ondo. Begira Josu Indo ere, nola bukatu arra. Hor, estriborrak pala libratu ez da kosta. Arriba. Aitu gozoa. Meretzi segundo, hori jo Kabori, Astillero, 38 segundoko atzerapenarekin. Bueno, konparaketak beti dira arriskutsuak, baina argi dago, nolabait azken estropada hauetako Astillero, zailkapenean 7. bukatzeko, ez dagoela, Ez dagoela. Hala bukatuko du, Kabo eta Astilloren artean 5 puntu daude, txarrenera 8. jetxiko litzateke, baina esan beharrik ez dago, Astillero asko jetxi da. Bazekiten urte hasieratik bere denboraldia ekainean eta uztailean jokatuko zela, eta Dani Perezek horixe egin du. Baita iaz ere, eta gero, uztailaren 31 bizi-bizirik heldu, eta gero, lanak eginda urtea bukatzera. Bueno, eta hemen, hori jo, oso ondo ari dela, begibistakoa da. Oain besteak ze mailatan ari diren, hortxe da galdera. Astillero gaizki, Kabo eta Tiran, hortxe dugu zalantza. Oso urruti geratu dira. 3 traineruak hori joren atzen. Eta Isak utzi duela baina oraindik ere horrik eragarria dago. Baborretik nola sartzen den, eta begira, haizea eta itxaso alde batetik, eta korrontea bestetik. Eta hor sortzen da, trapalla ditzen dioguna, edo itxaso errea, edo itxaso berdea, edo nahi den bezala. Eta ziaboga... Hortxe dira. Alberdi. Ziaboga zaila, Horko oso zaila ere. Zia desagertu zegu, hor olatu artean, 15 eta 54. Otaneti dago. Ondoko olatua, itxaso ondokoa, haizea olatua, korrontea. Aurreko txatako honena baino minutu bat bizkorrago. Datua da. Baldintzak ere aldatuko ziren. Berez maila hobea eta baldintzak ere bai. Kabo ia 22 eta Tiran 24. Astillero 47ko atzerapenarekin doa. Raúl! Elika, calca mucho más, Vacíate. Horrari kalkatzeko. Aurrekalariei. Estrigorre lana egin dezaten. Hemen dator Astillero. Ezin buelta eman. Olatuak tiratzen betio ezin buelta eman traineruari. Ai! 15 eta 54 hori jo, Kabok 16 eta 16 eta 18 Tiranek, eta Astillerok 16 eta 53. Susan Núñez, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Lucha de gallegos.
Sí, bueno, seguimos la línea de estos años con Cabo ahí luchando por una plaza y bueno, intentar acabar esto ya la temporada lo mejor posible. Hoy quizás sea la primera regata así de mar dura que vemos en todo el año. Las condiciones muy duras, eso es. Sí, bueno, aquí ya hemos remado con peores condiciones, pero bueno, yo creo que es más espectacular es más difícil para el remero, pero para el espectador creo que estas regatas así son un poquito épicas y hacen más afición, ¿no? Mañana última regata ya para redondear la temporada. Sí, bueno, mañana terminamos, intentaremos que remen pues también la gente que no ha podido remar hoy para que ya este fin de semana reme todo el mundo y de vuelta a casa y a cargar pilas para el año que viene. Vale, muchas gracias. Venga, vosotros. Suseo Núñezen hitzak, burrukan halaxe da, bi galiziarrak, baina espero zitekeen postuetan ez, pixka bat atzerago. Biak joeran ikuste dute horixe izan dela. Biak uste eta nahi baino gutxiago ibili direla. Hori jo nagusi, ea zer dioen Arostegi jauna. Arratsaldeon Iñaki Arostegi. Bai, arratsaldeon. Denboraldia bikain bukatzen. Bai, esan gaur estropada oso ona egiten, diferentzia handiak ateatzen txandakoi eta oso gustora. Hasiera batean zirudien kale honak erdikoak zirela, baina zuek hor laugarrenetik ongi izate. Bai, ez dekit izintzen kale, nik igerrita bintzat ez, baina bat esaten zuten txarra ote zen, eta ni laugarrenekin disgustu ez gera atera bintzat. Laugarren sailkapenean, laugarren postu horregau borrukan zaude. Bai, San Juan 5 puntura dago eta ikusiko dugu, ez? Garri garrantzitsuena dago lana ondo egiten nahi gehala eta, horrekin bintzak guztua gehatuko gala. Eskerrik asko. Venga, eskerrik asko zuei. Arostegi jaunaren adierazpenak eta hori jotarrak estropada oso itxuroso egiten, oso serioa, maila ederrean ari dira moldatzen. Eta arraunean dotore, azkeneko estropadetan ikusi ditugun bezala, presari gabe, bukatuz begira estribor hori, 32 palan, orain irakoitzek propio, estriborrera jota 3. kalera etorri da, gero 4. 5. kalea bilatzeko. 32 palan. Olako giroarekin eta hauek izaten dira ritmoak. Ez dago beste moduan, arraunean aritzerik. Hor mozten eta presak hasi ezkero, akabo izaten dira. Kabo ibili da, tiranen aurretik eta berriz ere tiran 3. kaletik, 2. doan Kabo gainditu egin du. Eta lehenbiziko txandakoak, batez ere Urdaibai eta Hondarribia, Orio baino zenbat, 15-20 segundo bizkorrago dira, gaurko giroekin eta nahikoa da, lehen esan duzuna, Miguel. Aldaketatxoa, aurreko txandatik bandera eramateko. Orain bertan esango nuke, haizeak indarra hartu edo gure inguruan behintzat eta itxura ere ilunagoa duela arratsalde. Txanda hasi denean, nire iritziz leunago zegoen. Orain egingo dute gora. Men babes pixat hartzen dutenean, orduan aterako dute egurra. Ea ba. Estribor barraun hori, garbi, ondo sartuz. 3 metro. Hori izaten da, eragozpena. Hankekoak, libratu ezin izaten da hori. Askotan, ortokitea ere txikixeago izaten da, estuago izaten da. Halako egunetan, hor kaltzatu egiten dira arraunak, txantel txiki bajarrita eta hori da, itxasoa da hori. Badator hori jo, erlojupeko lanean orain, gogo! Astilleroren hondamendia gaur ikaragarria da. Minututa gehiago galduta, Ondarroaren denbora arintzen begira, 22-24, ia minutu bat, azkarrago. Hor dira hori jotarra. Ederra estropada, eta orain bukaeran, begira zer erabaki duen irakoitzek lehen 3. kalean, orain poparea edo, aprobetxatuz 5. gora. Bai hori jo, 21 eta 22. Estropada zoragarria egin dut. 2. posturako Garbi Tiran. Tiranek 2 traineru sartu dizki orain Kabori. Tiranen maniobra ere begira, nola sartu den, orain nabarmen, ia poparean, 4. kalera. Kabore... Kabore horretan ari da, bai. Bueno, Tiranek 23 segundo gehiago, 21 eta 56.
Orain, Cabo da Cruz, minutu erdiko atzerapenarekin, 22-0-3. Astillero nola sufritzen, Lentxea golatu bat hartu dute, nolatu baleran, ezkeneko unean jodu gaurrera, Mikel. Alde guztietan urteko gorra, Kantabriarrentzat. Bulegoetan eta itxasoan ere bai. Beso a proa, no corréis. Beso a proa. Ezkenean igo ere zia erritmoa. Hor da, San Jose ontzia. Tala terdian sartuko dira. Minutu eta amaika atzerapen. Minutu eta amar. Kera garri. Arrigarria. 22 eta 43. Txandako azkena Astillero. Eta erreferentzia hori jotarren markatu dute. Hemen Bermeon 34. bandera dugu jokoan. 21, 22, 69. Hori da hori jok markaturiko denbora. Tiran bigarren 23 segundu gehiago. Kabok 30 gehiago. Astillerok minutu bat eta 10 atzerapena izan du. Iragarkiak orain eta gero ligaren amaiera honetan erabaki horra izango den ohorezko txanda Bermeo. Agur terdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Bermeoko 34. bandera jokoan eta momentuz hau da datu zehatza. Oriok 21, 22, 88 bideo finisetik errepaso eman eta hoie dira eunenekoak. Badaezpadan, bandera aukera hor dago eta. Ikusiko dugu bigarren txandan haizeak eta itsasoak zer agintzen duen. Gogoratu zelkapen nagusia. Urdaibaik, Zazpi garaipen 182 puntu. Hondarribiak 9 garaipen 2 puntu gutxiago. Gero Kaiku eta San Juanek garaipen bat. Orantxe doaz poliki-poliki, ontziak ari dira, epailearen agindutara kokatzen. Eta patroien zerkapenari dagokionez ere, gogoratu, Gorka Aranberri dela liderra, 15 puntu ditu Gorkak, Endika Perez eta Unai Oliden San Juan darrek 14, Amunarriz Hondarribiarrak eta Osa Zumaiarrak 11. Ea ba, orain lehen kaletik Urdaibai, ikusiko dugu nola moldatzen diren hortik. Bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Kaiku. Hola, enfilatuta dauden, San Juan, Hondarribi. Hondarribi ere bai. Haizea hortik sartzen da, eta zuzen jarriko balira, segituan haizeak bota ingo lituzte. A ver, tía, vamos, Kaiku ez dago prestada. Ahora, por fin, la hostia, no cuelgues, no cuelgues. Zurina da. Vamos, komunikazio arazoa. Tía. Begira Amunarri zen nola dagoen, Propio daude horrela. Gero azken unean, orduan konforme, orduan. Estamos muy bien. Quieto, babor, quieto, babor. Begira, oraintxe Hondarribia zuzentzen. Quietos ahí, stop. Ahí estamos, genial. Hainbeste tiratzen du. Quieto, babor, Quieto, babor. Patroi guztia daude gutxienez kale bat, baborrerago enfilatuta.
Hala behar du. Esate baterako Endika Perez bigarren kaletik egongo da lehenbiziko kalera, kanpoko palizaria puntatzen. Baita Jose bai, Zurina gare bai. Handi segundutxo batzuk atzeratuko da, hemen Marinel bat bere belauntziarekin justu, irtera parean da, eta horrela ezin dira lanera... Ondo, asalera egin du, honek. Bandera txuria, gora Erne! San Juan Darraka bantean. Gorria! Orantxe, balekoa. Inor kalde egin gabe. Ea ba, Bermeoko ikurriña jokoan, eta San Miguel Ligaren 14. edizioa ere bai. Bihar izango da azken estropada 19. Ibaitzabaleko uretan, El Corte Inglés bandera. Eta momentuz, San Juan aurretik, branka aurretik sartuta. Urdaibai segundu batera, Hondarribi bira, Kaiku ere bai. San Juanek irtera harrigarri egin du, Ea ba, hemen bermeotarrak. Eta Kontxako garaileak kontuan hartuta, hemen nobedade bi, Ibon. Hori da, Xabi Erzulaika hor txekusten dugu, brankaren lanetan, Mikel Ojeda, espaldara pasada eta lehorrean Iñaki Goikoetxea legitarra geratu da, eta hirugarren tozan berriz Ibon Basterretxea debarra sartu da, eta Mikel Azkarate berriz, gaur lehorrean da. Hor dira bermeotarrak, eta momentuz, Kaiku eta Hondarribia segundutxo batzu galduta, 3, 11 bat. Lehenbiziko pikaleoetatik ziztu bizian atera dira, eta handi berriz sufritzen. Hemen San Juan darra. San Juan zelkapenean laugarrena da, eta hauen helburua horiok estropada ona eginda, postu hori babestea azken zelkapen nagusiari begira. Hori 5 puntuko abantalea du horekiko San Juanek, baina bandera bat irabazi eta du. San Juanek berat bat gehiago litzateke, eta irteera zinez egin du ona San Juanek, San Juanek Urdaibairi bat, Kaiku eta Hondarribia 3, hemen Alma Guadalupeko atrainerua, eta Orbañanosek Kontxako bigarren egunetik gaurkora, 4 aldaketa egin ditu, Ibon. Hori da, Kontxa Lokarrion, aurrean sartu du Urkorreondo espaldara ekarrita Ekaitz Aznar eta Asier Puertas, horrean, estriborrean berriz Bertiz Veteranoa sartu da, Bikendi Altzale horrean utzita eta Manes Aldai galde responda eta Uda Beusur Bildarra ere lehorrean geratu dira. Bueno, eta lau ontziak 2 segundotan dira, gauzak orekatu dira, Benkorta eta Lakaren ontzia, Zurinaga patroilanetan, Donostian ez bezala, eta beste aldaketa garrantzitsu bat ere bai. Hori da. Larrañaga barruan. Larrañaga getariarra, 5. toztan da, eta Kentza Zubiri berriz, lehorrean. Hondarribia eta Kaiku pixkanaka, estropadan sartzen, Hemen lana dago. Asko eta oso gogorra zailtasunez beterikoa denentzat. Eta dagoeneko itxasoan dira, San Juan eusten, 3 minutu lanean hasi direnetik, eta San Juan buruan, 3. minutura goaz. Ea ba. Begira ritmoak, Urdaibai 38 palan, Hondarribia 34an. Hor bi patroiak, Aranberri eskerreko lehioa, Bermeotarrekin eta Hondarribiarekin. Amunarriz eta Amunarrizen hitzak. Hemen estropada atarian esan diguna. Bueno, disgustua pasatzen gara, jakina hor urbildi ginela, banakagula bandera hori irabazteko hortzillo bat, pero bueno, azken emeraiko beto izan zian, eta buruak ima ja estropa hauek alde noberena egitea, eta zein daki liga hau pixkat gogor jartzea irabazten duna, o irabazi guk, o beraiek. Bueno, itxaso sakarra eta arraun egiteko girua, gaur zein egiten duna arraunen hobetena, eta zein hor kanpun ibiltzen ondo direzioen eta denakin, gaur bandera irabaziko. Guztuak ero zengo zaitut, aberri egon gona izan. Eta bueno, gure arraunketa moldatzen magera eta gure arraunketa ondo egiten gure egunen eman, ni uste oso ondo ibiko. Ea ba, hor kanpokalde horretan Hondarribiaren branka aurretik ikusten dugu, eta beste 3 ontziak nahiko parekatuak 2 segunduko atzerapenarekin. Eta konparaketa egiten badugu, lehen esan dugu, hori oso ondo jardun dala berean, orain Hondarribia hori baino 4-5 segundu bizkorrago. Eta Hondarribia txanda honetan atzetik ere ibili da, Urdaibairekin 2 segundu galduta, horren 2 aurretik da, asko falta da, nola ez, baina dena aldeko dute, eta gero
Bermeotarrentzat batez ere kalea txarra izango da, hango ziago hartzen duten. Urak ikeragarrizko indarra du, eta eragozpen asko izango dituzte. Bermeok egun batean kale egiteko baimena badu liga irabazteko. Hondarribiak ordea ez. Hondarribiak gaur, bizirik atera beharra dauka, eta horretarako aurre hartu behar ditu. Kale egitea diot, Hondarribik irabazten badu, bigarren izatea, noski. Laugarren egiten badu, akabo. Hondarribiak bera aurretik. Hor da ba. Treneru tardia, bi treneru, San Juan ere hortzera, Lau eta 54 Hondarribiak. Ze eragozpen, 11 San Juan guztiak, Kaiku Urdaibai. Ea ba, Bermeotarrek orain zer egiten duten bigarren luze honetan. Lau eta 54 Hondarribiak, lehen Oriok lau eta 59 egindu hain zuzen orain San Juanek markatutakoa. Kaiku 5-0-0, Urdaibaik 5-0-0. Orain daba, Bermeotarren unea, hau. Hemen ikeragarri zaila dago arraunerako, segituan ikusiko du, ze joera egiten duen. Gero laugarren luzean aukera izango du, behar bada, San Juanen kalera sartzeko, orain ez. Orain moldatu beharra dago, sufritu behar dute hor Bermeotarrek, eta Hondarribik errenta hartu du. 4 segundu eder. Kaiku ere hortxe, eusten. Joseba Munarriz aurreko zazpikoteari aurrea sartzeko izan da. ¡Largo! ¡Largo, Neko! ¡Eso es! ¡Nos vamos, nos vamos! ¡Atrás! Urdaibai 3 segundura, Kaiku 5-era, San Juanen GPS-arekin gora bera txikiren bat bai. Baina hortxe dira baita ere, 5 segundura San Juan darrak. Begira, zenetzailea dago. Oso luze garrantzitsua da. Arratsaldeon, Xabier Araz. Kaixo, arratsaldeon. Dena oso pareko gaur. Bai, hala da, ziurtera indartxo egin dugu, Eta, ziago gara, hortxe, burrukan haundi hobekin basaia da, hortxe de, baina burrukan hortxe gaude, 5 segundu traineru baten alde eskasa da, beraz, itxasonekin nik uste zer gauza gerta daiteke bukara-bukaraino. Denboraldiko baldintzarik gogorrenak gaur? Bai, inudik ez, ikusgarria, zalentzako, arronlarientzako esain beste, baina, olakotan ere suertatzen dianean arraun egin behar da, eta, ea zen mosatatzen da. Oriok denbora gora markatu, hortxe daukazuen lehia, ala, gehiago? Bai, hombre, azken finean hortxe dago, guke beti goruntza behitzen dago, eta gaurrekoan bai atakea alik eta txanda honena egitea. Jakindagatzenen kontra alitzen gehan, bien ezin dugu astu, inoiz hori joatzeti datorrela, eta laugarren postu hori alegindu behar dugu mantentzen. Ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Arraraz jaunaren hausnarketa eta Urdaibai erantzuten ari da. Hondarribia aurretik da, baina Urdaibai bigarren luze honetan oso ondo ari da erantzuten. Bai, eta hori albistea da, 7 minutu terdian eta dagoeneko bigarren luzea zi eskeroztik 2 minutu terdi pasata gero, Urdaibai eusten bakarrik, Errekuperatu egin dizkio, 4 segundo. Maniobran, 4 eta 54 Hondarribiak, Urdaibai 5-0-0. Beraz, 5 segundoren bueltan eunekoak baztertuta eta orain une honetan bat. Arraunean oso garbi, begira zenin garbi datorren. Zenin gortu da treneru hori. Liga jokoan. Liga jokoan hemen. Olatua esan du, Amunarrizek, barruraino olatuarekin. Metro asko falta dira. Balizara iristeko, baina hitz egiteko modua da, bere mutilak animatzeko modu bat. Eta Txapa Zelortegi ere, eta Nando Rua, Biankeko, eta datorren demoraldian, tosta hortan eserita izango ez diren bi arraulari haundi. Hori da, Elortegi Txapaz deustura entrenatzaile lanetan joango dira. Nando Ruak, esan du, azte honetan bertan ofizial egin du. Galiziako komunikabide batean, ez dela egongo eta bar. Baina, entrenatzaile lanetan jarraitzeko gogoa duela, hori eskatzen diola gorputa. Nahiko lukeela eta ilusioa baduela, eta onbeste urtetan pilatutako jakintza, bai, hori ez transmititza pena izango litzatekela. Ez du eskaintzari falta izango. Musika hori. Urdaibai aurretik, Parean jarrita Bermeotarra. Orain segundutxo bat aurretik. Neri hori albistea iruditzen zait, Eta ez Urdaibaik gaitasunik erakutsi ez duelako, baizik begira nondi datorren, Bai. Beste guztiek pilo bat sufritu dute. Eta orain
izango dute aukera estutzeko oraindik gehiago, seguru indarrasko xautzen ari direla hemen denak, izan beharrik ez dago. Orio ondo moldatu dela ikusi dugu, baina Orio orain 3. alitzateke, Urdaibai eta Hondarribi aurretik, eta Orio 8 segundora legoke San Juanen demoratan, Kaiku 9. 10 ikusten duzu. 34 paladatan ikusi ditugu kanpoan biak, orain, bai abi palada, begira, Hondarribi olatuan. Olatuan orain. Bai, Hondarribi olatuan. Bermeotarrek oso luze ona. Zoragarria, Bermeotarren luzea zoragarria. Orain Bermeo olatuan. Ze estropada ederra. Ligako bi honenak izan dira, inolako zalantzarik gabe, eta gaur ere, goi mailan ari dira. Hondarribian ibili da, 3 eta 4 segunduko abantailarekin, eta Urdaibai estropadan sartu, aurretik jarri da. Errenta txiki-txikia du, baina aurretik da. Ea maniobra. Ea ba, Orio 10 eta 35 markatu du. Sartzen Urdaibai aurretik. Irtetzen ere bai. Irtetzen ere bai. Irtetzen ere bai. Diferentzia hori bai, txiki-txiki, 10 eta 28. Lehenbiziko luzean 10 eta 29 Hondarribiak, Ibon. Bai, nioen lehenbiziko luzean, zuloa ireki duela, lehenbiziko 2 minutuan, Urdaibaik orain, une honetan. Urdaibaik badaki gaur irabazita erraldoiaren pauso emango duela liga irabazteko. Baina, irabazten espadu ere, bigarrena ez dela entxarra. Ez dela entxarra. Gaurko baldintzak eta kaleak ikusita, jakina, etxean, zale aurrean eta bar. Baina, hori da datua. Urdaibaik orain, 3, traineru bat Hondarribiri, 11 San Juan, Kaiku 14. Pedro Mario Bando, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer muz ikusi dituzu mutilak? Bueno, egida lehenengo luzea, zikeran lehenengo 2 minutuan nahiko gaizki pasatu gor laugarren kaletik, gero han txasabalean ja moia ateratzen nahiko ondo moldatzen gara, bueltan bere, bai oina azkenengo partean berriro galdu dugu horre egon garen distantzia zaguandarrak, berriro aurren hartu dugu, eta bueno, baita hori hortxe dabil bere bai, eta bueno, kostatuko da lehenengo postuetan hor 3. Zikeran lehenengo ziago garena. Egoera gogorra hau, laugarren kale hori, ze iritzi? Bueno, ez da, hemen egoera horretxa zabalean mueletik kanpoan nik uste barrein antzeko direla. Ematen du hemen atatzen direla lehenengo eta bikaren kalete ondo, eta, bueno, gero amaieran bere nahiko ondo, ze amura atatzen da olatoa, amaiera, guk hor, bueno, rekorrido aurre atatzen laugarren kaletik ez dauka nora joan dean. Biarretxean, denboraldia borobiltzea imaginatzen dut? Bueno, biarretxean egida, biarretxean daukagu, eta, bueno, ia hor kaldezozketa egon gare danok gitxioten, eta azkeneko estropada edatzean, ia borobiltzen dugun gitxienez, bueno, atragore, ez tobaren bila. Beste goza bata, ia suerte bitxo beti izaten dugun, eta gu bere baten dugun daukaguna. Ni esker? Bai, zuri. Urdaibaik 4 segundu, orain 5 joan da. Lehen luzean sufritu dute, bigarrengoan oso ondo aritu dira, eta 3. ere oraingoz, Bermeotarra moldatzen ari dira. Lehenbiziko luzean bigarren erdian egin Hondarribiak orduan abantaila hartu. Ea orain zer gertatzen den, Baina dagoeneko ia bi traineruko aldea da hori, Asko da. Bai. Tarte handia dago. Eta bek. Eta orain, egoera hau ikusita, berriro, momentu hau kudeatu egin behar du Hondarribiak. Momentu hau hobeto sekedan, entzuten dugu, garbi patroia, Aranberri. Momentu hau Hondarribiarentzat oso delikatua da. Hemen liga dago hemen jokoa. Hori da, 6 segundo bi traineruko aldea. Urdaibaien aurretik, abek airean doaz, Begira zein zikina dagoen arraunerako zeinen errea. Chavales, de aquí a Boya, tenemos cacho malo. Ara, hortxe, bera badaki, oraintxe zatiritxaren. Bai, baina lastari ona, koltxoi ona dute bi segundukoa. Goazen Bou Bizkaia utzira. Cinco delante, sigue. Atrás. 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 Largo. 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 Final. Bi traineru, Urdaibaiko Hondarribiri, 6-6, eta atzetik hurbilago San Juan darrak. San Juan eta Orio, nolabait hor lehia horretan daude, pixka bat kontxan gertatu zen bezala, eta naiz eta burruka ezberdinak izan
izan hemen, eta txanda ezberdinak eta bar, baina hor dago. Eta datua da GPS-a ez datorrela beruntz. Mugitzen denean, goruntz doala errenta. Urdaibai eta Hondarribiren artean. Eta Hondarribia eta Orioren artean ere 5 segundo, Argi, lau 5 segundoa. Hondarribik gaur bigarren bukatuta, zailtasun gehiago, 3 puntura, baina oraindikan, biharko kale zosketa da, laudala eta bestea dela, bizirik legoke hori bai, aldapa handiarekin. Baina, bizirik, alderantziz, bigarren postu hori, babesten espadu, orduan bai larri. Eta beste kontu bat, kanpoko buelta hori hartu, eta gero Urdaibaine izan ezkero, baborrera jotzeko aukera. Bigarren luzean ez bezala. Begira patroiak dantzan. Bitraineru eder, hori da Bermeotarren errenta. Sigue! Seguro la Habek, Zarauzko estropadetatik, galdu dutena Castron eta Kontxako Selkapen estropadan, Alegia. Kontxako Selkatze estropadan, estrategikoki erabaki batzuk hartu zituen. Aldaketa batzuk egin da, gogoan dut bat bintza Zabala kanpoan geratu zen, elortegi bera ez dakit, ez dute zen bigarrena. Ziabogan, Urdaibai ziabogan. Bai, eta GPS-ak 7koa markatzen digu. Luzea salbatu dute eta nola, salbatu ez. Errenta lortu dute. Bai. 15 eta 42 Bermeotarrek. Ziabogan nola altxatu duen, itxasoak Ama Guadalupekoaren aurrean. Ia traineru berri atera dut. 15 eta 49 Hondarribiak. Hori jok 15 eta 54 behar izan ditu. Begira Kaiko eta San Juan parean. 15 segunduko atzerapenarekin. 9 segundo. Erne Jaun Andreok. Ikurriña etxean mantendu nahi dute Bermeotarrek eta ligari begira ere 3 puntuko diferentzia hori oso handia litzateke. Frantxis González Etxabarri, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Saltxo Samar jartzen ari da. Bai, alaxe da, estropada erdi arte hortxe ibiligea pare-parean, eta hor bigarren ziagoatik aurrera Urdaibaik diferentzia egin duela, eta orain gero eta nabarmenago ies egiten ari dela. Badirudi hori dela azkeneko asetako tonika, estropada erdia aguantatu eta hortik aurrera Urdaibai nagusitzen hasten da, ezta? Bai, alaxe da, nik uste dut temporada erdi arte guk egiten genuen hori, eta denborada erditik aurrera beraiek egiten ari direla guk hasieran egiten genuena. 13 segundu haintxe bertan, Saltxo. Bai, oso zailari jarri zaigu bai gaurkoa eta honekin batera liga ere. Bueno, sorte honta, mi esker. Bale, eskerrik asko. Frantxis González Etxabarriren hausnarketa hotza, orain segi egin behar da lanean. Besteak ere atzean geratu dira. Hemen gora egin duena Urdaibai da. Hondarribiarekin bakarrik, Kaikuri San Juani hori. Beste guztiei. Gainerako guztiei. Ari zaio, tartea zabaltzen. Begira gorka, gure kamara doan karten arien duta. Hemendan aprobazio datu beharra dago, Kamara hankaz gora botatzen ez duen bitartean, gure aldetik, eragozpenik ez. Ondo lotuko altzuten. Teknikariak badakizu. Saiatzen dira, baldintzak ez dira txantxetakoak hemen, Aurreko bozkoteari. Agero, arrauna ekartzeko. Etzan, agero arrauna ekarri. 12 segundu. Chavales, 3 minutos. 3 minutu gehiago, hor da, patroiaren mesua, baina oiek osatzen doaz orain. Bai. Nolako gortu ontzia. Hasierako keska hori, lehenengo kalea eta auta beste, begira nola gaindituko dute. Ibon, osatu, Osatu dio, Bazterretxeari. Hain zuzen, kontxan aritu ez ziren entzat, Zulaikarentzat, berarentzat oso ederra. Bati bat Zulaika veteranoarentzat, hemen, egun batean, liga. Ordezkoek ere gezki pasa zutela eta bar, eta honen hori izaten da berriro eternerua zartu eta estropa dira bazik. Haitian dator Urdaibai. Kaiku burrukan hor, San Juanekin, Orioren aurretik, baina distantzia txikia da, 2 segundo hor. Eta Urdaibai Hondarribiri orain 15. Hirugarren ziabogan 7. Lehenengoan Hondarribiren alde, Urdaibairekiko 5. Gero, parekatu egin du lehia hori eta segundu balenago lan erditan Urdaibai. Gradualki aurrera doa, errenta hori. Orain 7,
hirugarren ziabogan. Eta helmugan zenbat izango dira. Momentu honetan, 500 metro falta dira, eta 16 da doa. 16 segundo. Horrela jarraitzen badugu, 20 bueltan izan daiteke. 6. minutuan, Hondarribia Urdaibaien aurretik, 4 segundo zen. Ez, azkarra dator, Bou Bizkaia, beste abiadura batean. Azkeneko asteetako joera da. Bai. Eta uztailan Ama Guadalupekoak koska hori bere aldekoa zen bezala, orain nabarmen Bou Bizkaiaren aldekoa da. Orain ari da gurutzatzen, Gorkaran berri estropa ere. Orain nahi duen egin dezak. Gurutzatzen, errentales aldatu eta... Nahi duen egin dezak. Epailea ere, tartean sartu da ba. Baina atzekaldean izango da hor lehia, iruditzen zait. Bai, eta gaurko giroarekin, horrek indartsu horru eginagatik, inork ez dio zaren zuen. Bermeotarran nagusi dira, 17. San Juan 21 batera orain, San Juanek olatu erren bat ederki aprobetsatu du, Kaiku 24, Kaiku hori jo baino 2 bizkorrago, eta Hondarribiaren helburua orain alden bezala, 2. tokian bukatu. Ibon. Begiratzen ari nintzen nola gogortu ontzia, Gogor eginda nola dakartzen. Ez igotzeko. Ziklo baten bukaeran egon daitekela Urdaibai, baina nolako zikloa eta nolako errematea, Ibon. Zoragarria. Urrezko errematea. Bai, zoragarria. Liga Euskal Zozketa eta ikusi duanean, iruditu zait Hondarribiak aukerak izan zitzakela, baina horrela arraun egiten denean, eskale eta eskale ondo. Urdaibai Jaun Andreo, nagusi hemen herrian zaleen aurrean. 34. bandera etxean geratuko da. 4. kalera. Hor da Bou Bizkaia! Bai, Urdaibai nagusi 21-06! Mira San Juan nola dijoan, San Juan, 3. tokian, Kaikurekin lehia zorrotzea. 18 segundura dator Hondarribia, eutsi egingo dio 2. postuari. Hor dira Munarriz eta bere mutilak, bai Ama Guadalupekoa, 19 segundora. 3. San Juan eta 4. Kaiku. 21 eta 25 Hondarribiak, San Juanek 21 eta 29, Kaikuk 21 eta 30, Orio 5. 21 eta 32, gero Tiran Kabo eta Astillero. Hau erakustaldia, begira, haudek esibizioa dio, Zarauztarren hizkuntzan, Aran Berri. Hori erakustaldia, Bermeotarrena. Eta Aranburu jaunarekin, presidentearekin da, gure lankidea Xabier Ormazabal. Agustín Aranburu, zoriona. Eskerrik asko. Un paso de gigante. Pues sí, vamos a ver si mañana lo rematamos. En fiestas, una victoria completa. Completa. Con el temor que teníamos antes de la regata, pero bueno, parece que ha salido bien. Es verdad que el sorteo de calles auguraba la primera calle, lo cual a priori no era lo bueno, pero aún y todo, adelante. No, los de aquí dicen que la 1 no les gustaba, pero bueno, parece que este año hacemos bueno en las calles que no quiere nadie. De cara a mañana, a completar la liga, imagino. Sí, hombre, yo creo que mañana tendría que ocurrir una hecatombe, pero la liga es muy traicionera, esperemos que ocurra como hoy. Vale, Zoriona, que estás asko. Venga, subí. Aranburu jaunaren azalpenak, orain diferentzia 3 puntukoa da, banderetan eta bihar Hondarribik irabaziko balu, diferentzia berdinketa kasu hortan haien alde izango litzateke, honek esan nahi du 3. postu bat. 3. postu bat behar duela Urdaibaik, bihar 2 puntuko galera izango balu, Hondarribik irabazten badu ere, 3. postua balekoa dela. Alegia, Hondarribiak irabazten badu eta Urdaibai 2. edo 3. liga Urdaibairentzat eta Urdaibai 4. izango balitz, orduan Hondarribiarentzat. Hori da, beti ere, Hondarribik irabaziko balu bihar, noski. Hauek presak egindako zenbakia dira, baina garbi xamar ikusten dugu egoera. Bueno, hemen irudirik onenak eta gaurkoa gorde behar ditugu, Jaun Andreok. Demoraldian beti izaten da, horrelako estropada bat, edo pare bat, eta berandu etorri dira, baina azkenean itxasgizonen egun gogorroietako bat izan dute, arraunlariek eta patroiek, eta guk noski gozatu eder hartu dugu. Eskertu, eta batez ere playoffekoek, nabarmen iruditu zaik giroak osatu egin dela, baina playoffaren garaian, ondarroak
20 minutu eta 34 segundu behar izan ditu, pentsa, hortik aterak kontuak, eta gaur ere, eguraldi, marea aldaketaren, giroa gozatu egin da. Eta Urdaibairena zinez izan da exhibizioa, erakustaldia. Gaur Karanberrik izan duen moduan. 6. minutuan, 3 segundu zen, Hondarribiaren atzetik. Horrek esan nahi du, 14 minutuan, ia 25 segundu izan dela Hondarribia, baino. Hondarribiak badakigu ze maila duen, hor zerraunari dagoen. Bai, eta nik esango nuke, Bermeoko mutilen alde, eta bati bat entrenatzailearen lanaren alde, hemen badagoela beste hausnarketa bat. Momentu txarraren kudeaketa. Irten zara zure etxean, aurkariak hartu ditu 5 segundu, eta zuk segi lanean. Ondo, zeure ritmoan, zeure martxan, horrek asko balio du. Horrek asko adierazi nahi du. Ikeragarri, eta noiz etorri den erreakzioa, teorian behintzat, kakotxartean a priori, zaten den moduan, 6.-7. minutuan, baldintzarik txarrenak zeuskatenean. Hori ez da kasualitatea, ez da inondik ere, hori lanaren emaitza da, lanak fruituak ematen ditu, gainera hor, pentsa, ze eskarmentutako jendea dagoen, horre begira, orain txeko, Elortegi, Ruga, Zabala, Eneko, Banoren Beke, Polo, Kolunga, Ojeda, Zuleika, ofizioa, hori da, aur txiki irakusteko modukoan, ara, arraunlariak, zer diren? Horiek, bezetan ere badira, noski, gaur hauek irabazi dutelako diot, alegia hor, esperientzia eta odolotza, eta gero Donostian irabazteak ematen dizun bigarren nolabait auspo hori, ez da, hor... Konfidantza. Hor Jos Alzamendi, Ruga Patroi. Begira, Hondarbiko mutilak. Keinua Bermeotarrek. Kirol legez. Hori da. Txaloa hemendikaz. Hondarribiarrei. Badakigu. Bi onenak izan dira demoraldian. Eta bi onenen arteko lehiak horrelakoa izan dezake. Posible zen batak liga irabaztea, bestea kontxa, oraindikan zabali dago hau kirola da, azken momentura arte denetari gerta daiteke, handiagoak ikusi ditugu, baina keinu hau, benetan, ederra da. Gaur, bihar ikusiko dugu, gaur zu izan zara hobeagoa eta zorionak, eta Hondarribiaren aldeko keinu ederra izan da hori. Urdaibairen denbora, 21.06.82, Hondarribiak 21.26, 10, San Juanek 21.29, Kaikuk 21 eta 30. Beraz, horrezko txandakoak hor kokatu dira, San Juan 3, Kaiku 4, gero Orio, Tiran, Kabo eta Astillero. Oso estropada ederra ikusi dugu. Zelkapena, jaun Andreok, Urdaibaik 204 eta 8 garaipen, Hondarribiak 9 garaipen, baina 3 puntu gutxiago, 201. Kaikuk 157, San Juanek 151, San Juan eta Orioren artean orain 7 puntu honek esan du horrela joango dela San Juan laugarren izango dela. Deskalifikazio bat edo espaldima da, gauza normaltasunez joan da bihar, Orio 5, Tiran 6, Astillero 7, Kabo 8. Gero Koska, gogoratu Zierbena eta San Pedrok, azken asteburu honetan ez dutela estropadarik, hain zuzen, playoffa dugulak. Eta playoffean, Zelkapeneko 11. Portugaletek gaur ikaragarri sufritu du eta azkena izan da. Gaur Ondarruak 4 puntu, Aresek, Galiziako Aresek 3, Donostiarrak 2, Portugaletek 1. Eta diferentzia handiak segundu mailan. Ondarruak Aresi 5, Donostiarrari 18, Portugaleteri 33. Denborak berdinketak hausteko erabiliko dira. Baina puntuek dute lehentasuna zelkapen horretan. Ordoaz Bermeotarrak eta berehala San Juan ere hurbiltzen ari da eta pentsatzen dut patroien zelkapenean hori da goiti jarri direla. Perez eta Oliden 17 punturekin, Aranberrik 15, Amunarrizek 13 eta Osa Zumaiarrak 11. Badoaz San Juan darrak, Endika Perezek hartuko du Lakaixaren elastikoa eta Bermeotarrak ere hortxe dira Erne zain eta irudi horrekin eman nahi dugu amaitutzat gaurko emanaldia eta berehala izango duzue gurean sokatira, munduko sokatira txapelketaren
laburpen eder bat, erreportaje bikain bat, Suedian Euskaldunek izugarrizko erakustaldia eman zutelako, eta han izan zen Euskal Telebista, eta Juan de la Vega lankidaren eskutik izango duzu erreportaia berezia, baina aldez aurretik, bermeotarrak hemen ikusi behar ditugu bandera astintzen. Nola ez ba? Eta itxasoa gaurko protagonista, Mikel, lehen ere aipatu dugu playoffean, baina halako egunek besteak beste, sailkapenean bakarrik ez, gorputzean, ondorio handiak uzten dituzte, askotan atzaparrak irikitzen direlako, ipurdiak, herriak, eta biharko ere gaurko estropadak bere eragina izango du. Hortxe da ba, San Juan Darren patroia Endika Perez, bere elastikoarekin eta bere aladoaz bermeotarrak sariak hartzera. Hondarribia azkarren lehenengo luzean, 4 segundu guri San Juani, Kaikuri eta Urdaibairi 5. Hortik aurrera eta errenta handiarekin, luzez luze Urdaibai izan da azkarrena. Bigarren luzean, Hondarribiri 6. Hirugarrengoan, Hondarribi 4. izan da. Kaiku 4, Orio 5, Hondarribi 6. Eta azkenengoan ere, Urdaibaik San Juani 7, Kaikuri 8, Hondarribiri 12. Hori da, eta kuriosoa edo, Urdaibaik tartea zabaldu duela, unerik txarrenean, bere kalea zikinen zeon gune horretan, haizearen aurka egin behartzenean, oso exigentea zegoenean, eta hor beste, lehen ofizioa, eskarmentua aipatu dugu, eta Mikel beste kontu bat ere bada oso importantea, indarra alegia. Indarra, hemen denetik behar izaten da, ondo arraun egin, hau daua, baina gero, sokatire aipatu duzu, baina hor behin arrauna sartzen denean, eta ontziak gogortuta denean, baldago zer egin behar den, hartu, eta tira. Eta hor, urtero esaten dugu, gustora ergometroetako datuak, eta hori aztertuko genituzke guztuak, baina hori edarak giltzapean daude, bai. Eta hala beharko du, baina berez, guk dakigunaren arabera, eta ikusten dugunaren arabera, batio gehiago dago, Bermeon, Hondarribia baino, eta hori, une horietan ere, antzeman egiten. Eta bestetik, beste urte betez, Estropada hain gogor dugunean, haizeak eta itxasoak halako zailtasun sorta gehitzen diotenean, oraindikan balio gehiago dute bati hori. Hori Galiziatik ari gara ikusten. Haize olatua denean kontrako luzeetan eta hor, lehenbiziko bandera Urdaibairenare han etorri zen eta baldintza horietan. Hor dira bermeotarra. Etxean nagusi, zer da hori? Diputatu nagusiaren eskutik, Jaun Andreo. Etxean nagusi hori izugarria da. Noiz eta Donostian garaipena lortuta gero, orain etorri eta gaur ikurrina, baina bihar koroa dute eskura. 5. garaipena izango ditzateke ligan eta koroa. Eta noren aurka eta Hondarribi haundi baten aurka. Uraparretan dabil, kuadrilla hau azken aldi honetan lehen ere aipatu dugu, Zarauzko estropadan, Zarauzko ikurrinan, 2 jardunaldiak irabazi eskeroztik, nagusi dela, Uztailean Hondarribia izan zen bezala, joera aldatu eginda, txampona beste aldeari zaigu erakusten, eta hortik ikusten ari garen, irudi eta garaipen kenio hauek guztiak. Xabier Orrazabal, ikaragarria, ez da, hemen dagoen festagiro hau, egia esan zaleak beste puntan ditugu, baina Bermeoko herriak festetan gozatuko dugu. Festetan bai, jai giroa, opari berezia egingo dute arraunlariek bihar liga burutuz gero, eta poza ere baitare Ondarrutarren eta baita Ares Galiziarrak ere. Bestetik, Portugaleteko ordezkariak tristeza mar ikusitugu, oso zail dute, baina dena bihar erabakiko da. Ederki arraunlarien irudiarekin, Jaun Andreok, garaipen eder hori lortuta, ikurrina astintzen, hor dira bermeotarrak, Ibon Gaztañazpi, bihar gehiago, bihar azken bandera jokoan, eta liga eta koroa. Hori da, bihar asko eta ona izango dugu, gainera. Ederki bihar beste baldintza batzutan, beste estropada haundi bat, Jaun Andreok, Euskal Telebistan. Gora trainero estropadak, eskerrik asko.